10 secondi. Vai, vai. Vuole seccare a fare un scegliere. Hay un vacío de la vida. Ahí ya está. Salto alizatzeko. Omeniko litzake, aurria, jendean dut egotia, dostian nahi pasatzen. Jazko agartzen aurrea. Zira hori, altzau behar da, justo lehenengo zuen, dostian, gainetik pasau behar da. Bai, aurrekoko partia, jende ondixea, atzeraz, atzen uzkazkin zari eginen, atzakasi posteak. A ver, entre quién. Minutu gaitxo eta...
Dale. Poliki!
Bueno, oin taldiak banatzen hasiko gare. Eta estitxukun ezaten izena mesedez joan estenatokiruntz. Erdiko kalien oreka moduen egongo die. Lur Lasaga. Etorri ona mesedez. Naia Enbeita, Ane Hurtado, Irati Zaitegi, Naia García, Daniel Pérez, Xavier Gabriel, Lander Iñiguez, Aratz Garay, Xavier Gallego, Oiana Perribai eta Aner Barrutia. Iturriotzen oreka moduen egongo die. Oian Maese, Lander Merino, Oyer Borgoia, Mane Xinurrategi, Jon Aranzabal, Daniel Larrañaga, Markel Maidagan, Aritz Tornai, Xabat Irizar, Unas González, Paula González eta Markel Zubia. Oin erdiko kalen tiratzen egongo die. Iñaki Etxeberria, Iza Moral, Junel Izarralde, Manes Muñez, Maria Etxebarria, Añez González, Irati Uria, Ane Barrenetxea, Elene Loiti, Intza Gordobil, Ane Miguelez, Garazi Kobos, Leire Barquero, Nira Cid, Julene Idigoras, Iraia Paolaza, Mane Xaiesa, Izara Arteche, Ariane Sánchez eta Ane Dávila. Eta bukatzeko Iturriotzen tiratzen egongo die. Irene Mancebo, Laia Caballero, Peru Arrese, Aizea Bolinaga, Sara Goiarrola, Irati Aiesa, Irune Maidagan, Naroa Urrutia, Nerea Elduaien, Maialen Ormaetxea, Ainhoa Busto, Izadi Zumalde, Ander Legina, Oyer Guzmán, Eneko Romaña, Maren Garay, Eider Vázquez, Naiara Oroiz, Garazi Prieto eta Iargi Bengoa.
bi, probatzen, bat bi, probatzen, bat bi, probatzen, Estelari xopari ezazien dano mesedez Juan Gozari arkupetara. EITB probatzen, bat bi, EITB probatzen, bat bi, EITB probatzen, bat bi, EITB, bat bi, EITB probatzen, bat bi, errementari, bat bi, errementari adiantza, EITB, bat bi, bat bi, probatzen, bat bi, probatzen, errementari dantza, bai, bat bi, probatzen, bat, Ointan taixan igoera ingo, txopuan zazenok hartu txopua. Igo. bat bi, probatzen, bat bi, EITB,
bat bi. Arkupe kanpuen zazen danok arkupe pegan, zez. Bat bi. Bai, probatzen, bai, probatzen, bai. Soinuaren proba, froga. Bai. Iturriotze eta Erdiko Kale sokak eskutan. Erdiko Kale eta Iturriotz sokak tenkatu meze.
esaten dutenian orekako sokak eskutan. 1, 2 eta 3, hartu. Hiru esaterakoen Iturriote eta Erdiko kale pauso bat aurrera. 5 pauso aurrera. Beste bat pauso aurrera. Iturriotzek bebai. Aurrian zazienok atzera.
Iturriote eta erdiko kale, adi. Iturriote eta erdiko kale. Iturriote eta erdiko kale 5 pausu aurrera. 1, 2, 3. Iturriote eta erdiko kale, sokak tira. Tenkatu. Vale, vale.
esaterakoan orekakoak bebai tentsatu. 1, 2, 3. Iturriote eta erdiko kale pausu bat atzera. Iturriote erdiko kale pausu bat atzera. Iturriote eta erdiko kale pausu bat atzera. Iturriot zoka pausu erdi atzera. Orekatua. Iturriot orekakoa pausu erdi atzera. Beste erdi. Iturriot orekakoa. Beste erdi. Iturriot eta erdiko kale pausu bat atzera. Iturriot orekakoa pausu bat atzera. Orekako soka erdiko kale pausu bat atzera. Aurrera! Iturriot eta erdiko kale pausu bat atzera. Iturriot eta erdiko kale pausu bat atzera. Iturriot pauso bat atzera. Iturriot orekako soka pauso bat atzera. Iturriot eta erdiko kale pauso bat atzera. Iturriot eta erdiko kale pauso bat atzera. Iturriot eta erdiko kale pausu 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 bat atzera. Gora guztiak eta gora San Juana!